ongi etorri abenduak 13ko irratsaio honetara. Aurtengo azkeneko irratsaiora. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko, gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2024ko honetako 6. irratsaioa dugu hauxe, eta ohiko moduan, gaur ere, hemen gara, egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari bezala, June, eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania. Goizeko 10:03 dira, eta gaurkoan ere, esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 3. mailako B taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egun honeska mautilak, nortzuk etorri zeate gaur? Jilin, Mohamed, Iria. Eta bere gelako beste horren beste ikasle. Gogotsu etorri dira. LH-ko ikaslea. Gogotsu etorri direla esan dugu, baino horrela alda, gogotsu etorri altzeate. Bai. Ondo. Ea ba, goazen oraingoan gure irratsaioaren lehenengo atalarekin. Horretarako Jilin eta Iria ditugu. Udazkenean gaude sartuak eta hotza ere etorri zaigu. Zenbait mendigailurretan elurra ere ikusi daiteke. Astebukaeran, zer nolako giroa izango duen jakin nahi baduzue, entzun ondo, Jilin eta Iria prest dauzkagu ba, honen berri emateko. Aurrera! Aurreko asteburua euritsua eta haizetsua izan genuen. Astearen hasieran temperaturen jaitsiera nabarmena izan dugu. Baina egun honetan hasi da eguzkia ateratzen. Astebururako tenperaturak zertxo bat gora egingo dute, baina larunbat arratsalderako eta iganderako berriro euria irragarrita dago. Elkar goxatzeko eta maite duzuen jendearekin manta azpian egoteko aprobetxatzeko uneak dira. Eta jarraian, Mohamed izango dugu hemen, ea bazkaltzeko zer daukagun esaten digun. Beno, Mohamed, zein da gaurko menua? Aber, konta iguzu. Gaurko menua, lehenengo platera. Dilistak barazkiarekin. Bigarren platera, haragi gisatua piperrarekin. Postrea, frutak eta
Ogia, honegin. Beno, menu goxoa gaurkoa ere bai. Mohamedek esan bezala, denoi honegin. Txiki bat zen, John Brown. Indio txiki bat zen, John Brown. Indio txiki bat zen, indio txiki bat zen, John Brown. Indio txiki bat zen, John Brown. Indio txiki bat zen, John Brown. Indio txiki bat zen, indio txiki bat zen, John. Txiki bat, txiki bi, hiru indio txiki, lau txiki, bost txiki, sei indio txiki, zazpi txiki, zortzi txiki, bederatzi indio txiki, hamarri. Eta orain, txisteak eta asmakizunen momentua iritsi da. Ea zer ekarri diguten Alex, Dani eta Unaiek. Aurrera. Ume bat bere aitari. Aita, utxikoak didazu telebista ikusten? Bai, nola ez, ikusi bai, baina piztu ez. Bigarren txistea. Ume batek lagunari, nire aitak 10 urteetan ez du hilerik moztu. Zer bada artista bat? Ez lagun, nire aita buruzailea da. Orain, asmakizunak zeinen txanda da? Unairen txanda? Animo, Unai, aurrera. Kristal polita beti bustita. Nahi dugu udan, badugu neguan. Zer da? Oso ondo, ea ba, beste bat. Udan jendez beterik, neguan utzik. Zutik baino jende gehiago egoten da anetzanik. Zer da? Ara, ze politak txisteak eta asmakizunak eskerrik asko laukote. Oso tarte polita pasa dugu zuen txiste eta asmakizunak entzuten. Mila esker. Gertatzen da edo gertatuko da gure inguruan azken aste honetan? Horretarako hemen ditugu Laura eta Daniela, albisteren berri emango digutenak. Aurrera neskak. 59. Durangoko azoka aurrera eraman dute hilaren 5-tik 8 landako gunean. Hainbat euskal liburu eta diskoren topaleku.
Durangoko azokari amaiera emateko 60 urteren ondoren kantugintza utzi duen Benito Lertxundi artistari omenaldia eman zioten. Badakigu Benito ez dela omenaldi zalea, baina urteetan zehar musikari eman diozuna izugarria izan da. Zorionak eta mil esker guztioi. Oso ondo, beno, Benito Lertxundi juntzaigu musika egunetik. Ea ba, aurrera, hurrengoa. Bide batez, Ane Labaka zoriondu nahi dugu. 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalera iritsi delako. Larunbat honetan jokatuko da final nagusia, Donostian arratsaldeko 5:00. Historian lehen aldiz finalera iritsi diren kideetan emakumeen presentzia handiagoa da. Talentuzko gazte berrien presentzia ere aurtengoan nabarmen. Animo guztioi eta Ane Labaka saioaz goza dezazula. Guretzako jada txapelduna zara. Animo beraz, hemendik gure herrikideen Ane Labakari bertso txapelketan. Ea txapela herrira ekartzeko aukera duen. Zer egin dezakegu asteburuan mantazpian goxo egoteaz gain? Aner, aurrera asteko agendarekin. Kaixo lagunak, agenda aberatsa dugu. Asteburu honetako ere lasarte. Ekintza guztien informazio gehiago izateko sartu Txintxarri aldizkarira. Gaur 7:30 hasi kanta kantuz mus koru kontzertua ama bigitarren komentuan gauean. Manuel lekuoneko aretoa zerbe Regina pelikula. Larunbatean aurrentzat Tomas Abentura azten festa ikusizuna izango da. Animatu eta gozatu. Hori da, Aner, animatu eta goxatu. Mila esker zuri ere agendaren berri eman dizuguzulako. Eskerrik asko. Persiana y
ditugu Maria eta Laura. Gelan landu duten proiektuaren berri emango digute orain. Jota fuego aritu direla kontatu dit Jone irakasleak. Beraz, aurrera bikote. Lantzen ari garen proiektua animaliak dira. Pila bat ikasi dugu eta jada proiektua amaitzear gaude. Proiektua amaierako aurkezpena prestatzen ari gara. Aste honetan eta horretarako ikasi dugu guztiarekin eskemak egiten ari gara taldeka. Ondoren talde guztiak aurrean aurkezteko. Proiektu amaitu ondoren beste bat hasteko prest gaude. Ze proiektu mota izango ote da urrengo? Auskalo, agur! Agur Maria, agur Laura, lan bikaina zuena ere. Eta orain, zein dugu gurekin? Zeintzea zu? Ni Daniela naiz. Egun on Daniela. Zer gehiago ari zarete egiten gelan? Gelan deskribapen testua lantzen ari gara. Baina honetaz gain, sinonimoak eta izenondoak ere landu ditugu. Herramienta horietaz baliatuz, konparazio esaldiak egiten ere ikasi dugu. Hona hemen adibide batzuk. Sinonimoak: dastatu, probatu, guraizeak, hartaziak, polita, ederra. Eta gehiago ere baditugu. Zuen istegia aberastu nahi ezan ez gero, gugan etorri. Konparaketa esaldiak. Nola egiten ditugun jakin nahi? Martaren pusika neria baino garestiagoa da. Nire argazkia Juliaren argazkia bezain polita da. Inobamatekin ere topea gaude. Behiketak, kenketak, biderketak, aplikazioa. Ordez gain, abenturetan murgildurik irudi geometrikoak lantzen ere ibili gara. Kandiski margonari artista imidatuz. Nora Kandiski? Ara, zelako lanpilua egin duten ikasle hauek. Jarraian, beste geletatik iritzi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan, LHB-Zeko eta ingelesetik bidali dizkigute grabaketak. Hasteko, LHB-Zekoek olerkiak eta asmakizunak ekarri dizkigute. Goazen entzutera ba. Aurrera, June. Kaixo lagunak, bi ze gara. Olerki bat egin dugu. Adi entzun! Batzuk esango ditugu. Ea asmatzen dituzuen. Hau pasuek. Ika eta kurrin, baserri aldean nabil, tripandia eta buztana biribil. Zer da? Ire osaba batek. Atariak daukat. Norbait hurbiltzen bada. Egiten duk zaukat. Bi belarriak handiak.
zaldiaren antza ahoa irekita egiten du arrantza. Baserrian saltoka dabil gau eta egun. Azenarioak janez igandea eta astegun. Ondo? Ze olerki eta asmakizun politak bidali dizkiguten. Mila esker. Eta orain, LH batekoek ingelesean egin duten grabaketa entzungo dugu. Ea ze bidali diguten. Lehenengo maila gara zotz egiteko abestiak prestatu ditugu. Espero dugu zuen gustukoak izatea. Dona, dona, gatona, zutondoan aitona, lepo dibera kutuna, atera da bila gure laguna. Gora, bera, xikitu, xakatu, kanpora. Martin Bombin, errege eta zorbin, tipula eta gatza, Martin ipurdi latza. Ara, nik bakar batzuk ezaguten dituen, dona, beste guztiak berriak izan dira niretzat. Horrela ere, zuek gauza berriak ikasteko aukera izaten dut. Beno, eta zein da aste honetako pertsonaia? Hemen ditugu Mireia eta Ales, pistak emateko prest. Aurrera! Lehenengo pista, eskolan ikusten dugu egunero. Bigarren pista, ile motza dauka eta alturaz ertaina da. Hirugarren pista, Donosti bizi da. Laugarren pista, 56 urte ditu. Bosgarren pista, Ia denetarako balio duela, esango genuke. Baina bere definitzen duen izen ondo bat bada, oso jatorra da. Beti laguntzeko prest dago. 8. pista, Zumaburuko txikiekin ere egoten da. Eta kafe edateko edalontzi gorri bat erabiltzen du. Zaila ez da ezetz asmatu. Jarraian, aurreko asteko pertsonai eskutuaren asmatzailea nor izan den jakingo dugu. Goazen kutsaren bila. A ber... Osondo? Aurreko asteko pertsonaia Laika Txakurra da. Ea. Ea oraingoan asmatzailerik dugun. Ze jartzen du hor? A ber, konta eguzu. Laika Txakurra jartzen du? Bai, a ber, hemen, begira, Laika Txakurra. Osondo, eta zein da irabazlea? A ber, ze jartzen du hemen? Lefza, lauzekoa, izan daiteke? Lexa, lauzekoa. Zorionak, badakizu, hemen eukiko dezula, zure saritxoa. Eta astero, gogoratu, irratiaren kanpokaldean kutxan sartu dezakezutela zuen erantzuna. Aste honetakoa
Ez da oso erresa izan, Aurrera ba! Bukaerara ailatzen ari gara dagoeneko, eta aste honetako urtebetetzeak zeintzuk izan diren entzuteko unea ere iritsi zaigu. Horretarako, Dani dugu hemen. Aurrera, Dani. Aste hau urtebete edo obete eko duten guztioi zorionak. Bigarren mailako Niko eta Alex Zabala. Hirugarren mailako Felix. Bosgarren mailako Mark eta seigarren mailako Maren. Ondo ospatu! Zorionak! Zorionak, belarritik irantzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere irutzu zela urtebetetzera. Aita mapa senideak zorion zuzera. Pozatxoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Maitasun lodeak Beno, eta konturatzerako, iritsi gara irratsaio honen amaierara. Urteko azkeneko irratsaiora. Gustora egon zaretelakoan gaude. Eta zuei ere, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guztioi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10:00 11:00 aldera, 105.5 sintonean egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean ere, zuzenean bagaudela, eta irratsaioaren bat berriro entzun nahi izan ezkero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sazoeta/zumaburu.eus atarian ere bagaude. Noski, asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza, gora euskara. Agur! Zer polita zaren zu, dirdinka zeruan, helikopteroa dirudi zu. Masusta zorgin txiki, matxin zautea baina. Ez du, sekula maite zaitu dala, zurekin gaute egun amesten dudala. Eren zuge bihurri, begia barra laia. Zer polita zaren zu, dirdinka zeruan, helikopteroa dirudi zu. Masusta zorgin txiki, matxin zautea baina. Ez
zaitu sekula, maite zaitudala, zurekin gauta egun amesten dudala. Eren zuge bihurri begia